Kaixo ikasleo, gogoratu debeatzen lehenengo mailan gaudela, 3. unitatean. Holako itxura, halako erabakia. Bidez honetan, lehenengo adierazlea dan geometriko oinarrizko kontzeptuak azalduko ditugu, eta gero beste bidetzo batean angeluak. Eta bi hauek osatuko dute hemen duzuen lehenengo adierazlea. Gogoratu zuek autorregulazioan, 3 adierazle desberdin edukiko dituzuela, nik 3 hauek barneratu ditut, batu ditut adierazle bakar batean. Gutxi gorara bardina azaltzen dutelako. Horrela, geometriko oinarrizko kontzeptuak. Hau azaltzeko lehenengo eta behin koordenatu sistema kartesiarra azaldu behar da. Zer da koordenatu sistema kartesiarra? Hemen dago hauna. Bi ardatz identifikatzen ditugu, I ardatza, vertikalean daukaguna, eta X ardatza, horizontalan daukaguna. I ardatzak ordenatu ardatz izena hartzen du, eta X ardatzak, ostera, absisa ardatza. Zertako balio da koordenatu sistema kartesiarra honek? Posizioak identifikatzeko. Beti koordenatu jatorri baten arabera, erreferentzia baten arabera, kasu honetan erreferentzia hau izango litzateke, beste danen posizioak identifikatzen ditugu. Orokorrean sistema kartesiarrak 4 kuadrante desberdin ditu. Lehenengoa, eta lehenengo honetan X ardatza positiboa da eta Y ardatza positiboa da, bigarrena Y ardatza positiboa da, baina X ardatza negatiboa, hirugarrenean biak dira negatiboak, eta laugarrenean X ardatza positiboa, baina Y ardatza negatiboa. Kasu honetan, hori positibo eta negatibo zertarako erabiltzen dugu, puntuak adierazteko. Puntuen kasuan, adierazten duguna da, erreferentzi puntu horrekiko daukan posizioa. Ez daterako, hemen, P puntua. P puntua, erreferentzia horrekiko egongo da, 3 puntuan. Zela lortuko ditugu zenbaki hauek? Oso horrez, beti jartzen dugu lehenengo isa eta gero I. Beti. Kasu honetan puntu hau non dago isan? Bian. Eta ian, iruan. Horregaiti da P eta parentesi artean 2,3. Hori izango da, honen posizioa. Eukiko bagendu beste bat hemen? Hemen beste puntu bat? Izango zan, 4 bat puntua. Eta beti adierazten dugu modu bardinean. Letra larria lehenengoz, puntuak beti adierazten direa letra larri baten bidez, eta gero parentesi artean lehenengo X ardatzaren zenbakia, gero Y ardatzaren zenbakia. Eta horrela adieraziko dugu puntu horren posizioa. Beste aukera bata, puntu bat adierazi beharrean, adieraztea zuzen bat. Zuzen hori 2 puntutik pasatzen da, gitxienez, eta lerro zuzena da, ez daukalako kurbadurarik. Ez da derako hemen daukaguna. Honek esteko kurbadurarik, pasatzen da puntu desberdinetatik, eta zuzen hitza hartzen da. Ez daukalako hasierarik, eta ez daukalako bukaerarik. Kontuz, puntuak beti adierazten dire letra larriz. Zuzenak ordea, letra zeaz, minuskulagaz. Beste aukera bat izango zen zuzen erdia. Zuzena esan dugu dela, esan dugu, ez daukala hasierarik eta ez daukala bukaerarik, ezta? Zuzen erdiak, kontrara. Jatorri bat egiko dau, baina ez dauka maierarik. Izatetateko, hemen daukaguna. Zuzen erdi honek hasiera dauka, C puntuan egiko dau hasiera, baina ez teko bukaerarik. Hasiera bai, baina bukaera ez. Eta zer falta diaku? Zuzenak ez teko hasiera, ez bukaerarik. Zuzen erdiak hasiera bai, baina bukaera ez. Segmentuak zertzuk izango dire? Oso horreza, hasiera eta bukaera dutenak. Kasu honetan hemen segmentu bat daukagu, E puntuan hasten da, eta F-an amaitu. Edo F-an hasi eta E-an amaitu. Bai zuzena, bai segmentu, bai zuzen erdia, 3 letra zeiarekin adierazten dira. Minuskulas beti. Kasu honetan C izango zen segmentua, A izango zen zuzena, eta B zuzen erdia. Oso garrantzitua, letra zeaz, honek 3 eta puntuak letra larriarekin. Koordenatu sistema kartesiarrak 2 modutara landutuko ditugu. Bat, kuadernoan, hau, eraiki eta puntuak, zuzenak, segmentuak, zuzen erdiak adierazi, edo beste aukera bat izango da hemen daukazona. Modu bardinean, GeoGebran, Y ardatza eta X ardatza eraiki, eta GeoGebraren baitan
puntuak, zuzenak, zuzenerdiak eta segmentuak adieraztea. Bi aukera desberdin.